2016 urtetik kolektiboa sortu genuenetik, nik behintzat bakarrik entzuten nituen zezenketen kontrako mezuak, igual kuadrillan, kuadrilla gutxi batzuen inguruan, somatzen zen eztabaida hori bazegoela, baina kolektiboa sortu genuenean 2016-17 ikasturtean sentitzen genuen hutsune bat zegoela, aldarri hori behintzat ez zegoela inon, ez zuela inongo kolektiboak hartuta. Orduan sortu genuenetik genituen helburu zehatz batzuk erronka moduan, eta uste dugu lortu izan dugula. Sensibilizatu dugu, informatu dugu Iruñeko jendartea zezenketetan gertatzen denaren inguruan. Gero eztabaida nik uste zabaldu egin dela, eztabaida piztu egin dugula, eztabaida badagoela kuadrilla gehiagotan, peña gehiagotan, hedabide askotan, politikariek ere hitz egiten dute honen inguruan, eta helburu txiki horiek behintzat lortuak ditugu, baina guk nahiko genuke ere helburu potoloa ez, eta zorrotza dena, eta da zezenketekin bukatzearena, eta hori poliki-poliki nik uste lortzear dugula. Aristian esan ditudan erronkak, erronka txikiak lortu izan ditugu, eta beste erronka bat zen alternatibak eskaintzea, Iruñera etortzen den jendeari, behintzat uztailaren 7an, arratsaldeko 7etan, antolatzen dugu kalejira antitaurinoa, eta zezenketetan gertatzen den heriotza dela medio guk bizitza ospatzen dugu, jai moduan ospatzen dugu kalejira antitaurinoa, eta espero dugu behintzat egunen batean zezenketetara joaten diren 20.000 lagun horiek gurera etortzea, eta gurera etortzen diren 2.000 lagun horiek zezenketetara joatea. Eta horrela askoz ere hurbilago ikusiko genuke zezenketekin bukatzea da. Peinekin egiten dugula ere lan, elkartzen gara Peinen Federazioko lehendakariarekin eta kideekin. Eta gure lana behintzat egiten dugu, helarazten diegu guk daukagun informazioa, dokumentazioa, eta beraien lana gutxi gora bera da peinakideei helaraztea. Mugimenduak ikusten ditugu oso txikiak direla, peinakide batzuk mugitzen direla individualki eta mugimendu simbolikoak egiten dituzte, eta igual txarangak egunen batean ez direla sartzen zezenketetara, eta hori ontzat hartzen dugu, baina guk uste dugu Peinen Federazioa eragile potente bat dela Iruñeko Sanferminetan, eta nik uste aitzindaria izan beharko litzatekeela zezenketari gabeko Sanfermin batzuk lortze aldera. Orduan, beraiei eskatzen diegu pixka bat immobilismo horretatik ateratzea, eta ez bakarrik beraiei, beste eragile instituzionalei, politikoei, ekonomikoei, eta bestelako eragileen artean forma ematea orain dagoen eztabaidari, eta behintzat ikusten dugun hemendikan urte gutxietara Sanfermin batzuk justuagoak, etikoagoak eta zezenketari gabekoak. Guk uste dugu jendea joaten dela girora, joaten dela askaria egitera, txarangak daudela medio, giroa sortzen da, eta jende askori zezen plazan gertatzen dena bostasola. Giroa dagoelako, doa ere inertziarengatik, bere kuadrilla doalako, ni bere garaian ere peinakidea naiz eta bere garaian joan nintzen, inertzia hori jarraituta, baina nik uste eman behar dela txip aldaketa hori, eta behintzat individualki eta eragilea den aldetik Peinako Federazioa, lehen hitz egin dugun moduan, aldaketa hori emateko laguntza gehiago ematea.
Katalunian 2012tik aurreraz dira egiten zezenketak, gertuago igual Lizarran, Bilbon eta Donostin tarteka egiten dira, baina ikusle gutxirekin, Gasteizen badira urte asko ez dituztenak egin, eta nik uste marea hori helduko dela. Nafarroan adibidez, 2021ean Elektomaniak egin zuen inkesta bat, eta horretan islatzen zen oso ondo marea hori etortzen dela, ez? Inkestatutako 50%ak baino gehiago debekatuko lituzkela zezenketak, ez? Zioen inkesta horrek. Eta gero ere beste datu bat, iaia 60%era iristen zela animalien tratu txarren kontra zegoen jendea. Eta guk uste dugu datu hori guztiek itxaropentsu egoteko moduko datuak direla. Guk uste dugu ondorio ona izango litzatekeela, hemen badago sormena, badago jende pilo bat, ideia pilo batekin, gaur egun zezen plaza asko eraldatu egiten ari dira, hemen ere falta da pausu hori, eta hemen dagoen sormenarekin eta jendeak jarriko duen aletxoarekin nik uste dut lortuko dugula. Kontutan hartu behar direla eragile asko, gaia konplikatua dela, badakigu konplikatua dela, eragile politikoak, instituzionalak, kulturalak, ekonomikoak parte hartu behar dute, baina ikusten ari da etorkizuneko San Fermin ezberdin batzuk datozela, eta guztion artean egiten baldin bada are hobeki. Sinadurak biltzen ari dira, herri ekimen legegile bat egiten ari delako, hasi zen urtarrilean, eta sinadurak biltzeko bukatuko da azaroan, uste dut. Orduan nahi da deusestatu 2013ko legea, zeinek tauromakia ondare kulturala bezala esartzen duen. Orduan horrek ere lagunduko du behintzat Estatu Espainoletik hemen gertutik egiten diren legeak lege horiei ez elegitea ez jartzeko. Batzuetan hemen politikariek esaten dute herriari eman behar zaiola hitza, baina jakin badakigu lege batzuk daudela erabaki horien gainaldean, ez? Eta nahiz eta guk esan zezenketak ez ditugula nahi, etorriko dira, ez baldin badugu kentzen 2013ko lege hori, etorriko dira estatutik esan ez. Tauromakia da ondare kulturala, eta ezin duzue hitza eman, ez zer erabaki. Orduan, animatzen dut jendeari joateko sinatzera, hemen Iruñan Laban sinatu alda, Zabaldin, Rotxapean uste dut Baratza kafean, Esteilasen eta Laben sindikatuetan, eta gero Antsoainen badago fruta dendaren bat, eta Auzotegi nere txantrean, ez dakite esan dudan, eta horixe, animatzen dute jendeari bere aletxoa jartzen, eta ea guztion artean lortzen dugun San Fermin etikoagoak eta justuagoak izaten.